Atxaldeon. Egunon, biziklista. Atxaldeon. Egunon. Zeba? Beti egunon izaten da, ez? Normalen. Ja, baina gare aste barrun, lanetik bueltan, horario fuera de confort, sitio fuerísima de confort, o sea, estamos en territorio comanche. Nunga de. Zumarran gare. Zumarrako plazan. Miguel López de Legazpi. De Legazpi, ojo. Horregatik etorria ona. Legazpikoa. 2023, urte berria. Eta ondo hasteko. Hori da. Zein bar dugu gaur? Ba, gauzik importantena. Bizkarreko mina kendu. Nagoaz. Zatikara. Estudio biomekaniko aitea. Hori da, estudio biomecánico. No tengo bien ni el sillín, tengo hasta el sillín torcido, que me acabo de dar cuenta ahora mismo. Bueno, a ver, hori, superatzen dugu hori oberako izango dela, así que... Bai. A ver, se... Galdetu bar diegu gero, ya que sei, a ver si pasamos la ITV de Zatika. Vale. Tal y como está, que yo creo que no pasamos. ¿Por? Ya, tío, te estoy diciendo que tengo el sillín ya torcido, ya mal. ¿Y la coleta también torcida? Si no, ponme la recta. Vamos a ir a la tienda de Zatika, a la nueva, la que está en el pueblo. Beste aukie, Etxeberri ingurun, kanpoalden. Hoi gehiago tailerra, ez? Bueno, hain berria ikusiko da zer dauken hor prestauta. Ze bereziki horriten du el famoso estudio biomecánico. Ez dakigu zer da egia esan. Bai, nire... Ni puta idea tenemos. Vamos a ver qué hay. Venga, explico bai. Pizka guzti barko gea. Igoeratan ukitzen dira bizkarreko min importantea. Ukitzen duzu. Eta gaur espero dugu behintzat, jakesek ondo jartzea sistema guztia eta, bueno, igotzea oain barkura haciendo tiempos de Strava ya, Mikel? Bueno, barrura, pasa. Barruraino, aldatingo naiz, eta... Hori da. Ba. Aprotxo baina gabe pintzo jutoko eta... Zer dituzte ben behar, ez? Pixka igual bai. Pixka eman igual eta... Sartuta jakes ja, beldurra sartzen hasi zaigu, Bueno, aldatzea jungo gehiago orduan. Nik ingo da lehenengo. Mikel ekingo da lehenengo, bai. Zeuze pasatzen bazaio, hola, ni gero ez de sufriltu. Bueno, Mikel, ya persgare, con el look de estudio biomecánico. Puntun. Mikelen... Rekamotzak. Piko luka. Bai. Barko jutu baino zare. Bai, pipa, bai. Venga, ba. Kasko ez dugu ekarri, Ez dakit beharko dugu, baina... Ez gara ikomen, ez? Kapazak guai. Kapazak guai. Ondo? Bai. Esporte ikusten. Laser horrek neurria neurtzen du, ez? Hori da. Alturea. Alturak eta guztiak gauza danak. Zintua inclinazioak, distantzi danak, gauza danak. Eta hori izango ditzake, Mikelen bizikleta iruden. Bueno, iruden, biden kasu hortan, baina... Guztia bai. Alturak, inclinazioak, zer distantzita dauden, gauza danak guztia. Hori hasierak bat, Hori da. bukerak ingo du beste bat, guztu pixka bat zegin dut, zer diferentzi indituen ajustiak eta hori da. Zizkiazu bi zapatiak, ondo den, dituko itegu. Niko merikin egon nahi zapatian asuntokin. Erosin ditunetik, zapatia gokala hori kendu gabe, nervioneko lokatza, dana pasau horrek. Zestu pasau gure zapatiak, Nola egon ba. Pasatze aldo ITV-a Mikelen zapatiak? Justu, bueno. Mena alde asko da, behitu. Mena ikustezu nola hau itxio da, hau eskubila itxio da, ezkerra baino. Honekin normalen ementean ematen dio baiak. Horretik, ba.
Bitxilak azu ezkerra baino. Hau markago da. Horregatik ibiltzen zagero, raro. Claro. Vale. Hoi alde handita da, Hau izango litzake? Fallo leve o grave? Leve. Bai. Bueno. 1.72. Beste puntu importante bat, zein ote da altugoa? Hori da. Me sube igual. 72. El cuchillo. Jodas. 69, bitu. Hostia, a ver. 1.69. Batxi, behatzi. Bai. Chiquito, ¿no? ¿Sabes perdón? Hostia, Mikel. 69,5, si te vale de consuelo. Bizkarra konpontzea torria eta ja lehen makilka da Mikeli. Ostras. Bueno, 69. NBA-an badare, jokalari gutxi hori, esakela zi. Ostras, ya me bajo. Hotza al dago? Pixkat igual, zopa. Joder, Mikel. Behitu, Zer da? behitu. Behitu. Gorkak etxeko lanak inda. Eta Mikel... Behitu. Joder. Ondoko ya. Gero bizi buelta bukau da horrek hartzen do de todo. Kanguros... Dana horre engantxa eta hartzen do. Joder. Pixkat. Luego bizetan, ninguno molesti ez zuritzen. Bitzen lo único, batzutan gatzen zait, txikina atzen bezala. Ni aurrea joten nahi zola, bai, batzutan joten nahi zor, puntue harrapa gabe. Apoio beti bilatzen, beti ezin ondo. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Zaten bat dizu, bi ezurrak. Bilatzen bat dituzu. Bila igual, opak gutxio gehiago. Antzea. Baina hori pasatzen zait, hor adibidez ondo nago, hor, puntu hortan hor ondo nago. Baina batzutan gatzen gero aurrean, bai. Komeni da hile gabe ditortzea, ezta? Bueno. Bai, egia esan. Hori, ja. Ez du ikasten Mikelon. Gero tira ingo du. Bai, hori antzema hau gero, Bueno, nagoeneko pixka itxura egiteko. Bai, hori pixka ikustaga hori pixka zua zela zentimetro bat edo pixka zuaz altu. Horrati, zuaz bizitan hitza izala, aurraka egitzen zela. Pero hostiaga bestana bastante ondo akazu. Bi alde, bai ezkerra, eskubila, nahiko ondo akazu. Bai, zure bizkarran inklinazioa, eskuak, eztu gutillo, nahiko ondo daude. Ondo baita. Fallo leve. Bai, Ondo, joder. horregatik. Ondo ba. Oaingoz Mikel, lijo dana aprobatzen. Susto batzuk eduki ditu, alturare notado hor, bere kalkuloa etzala bate egokia. Baina bueno, hemen zatikan beti egia esaten, naizta gogorra izan, Mikel? Bueno. Uste zeruna, baino baju bazeata. Superatu. Pixua ez da lortzen, bestela. Honik ere bazikoet. Nagoen gozia, honiko dugu hau, honiko dugu zentuan, justu babez zera da xeitza. Entxo, petaz, dino izut. Azken nagoenekin ikuste dugu, bi ezurrak ze erata apoiatzetun. Erdian, aurrauta, eroita, hori ikustea. Horrekin ajustoko genuke, siginan posizioa. Altura, inklinazioa, aurrego atzeo... Hor, zeu zera izkeu ba. Bastante, ¿no?
ondo, eserita egia zan, gure zerra ikusten ja hartzia, gure ditan, ezker esku edo ondo da. Ez daude irunta, ez daude xar, montauta ezerra, oso ondo daude. Egia zan, hori apoio hori ondo agazu. Hori altura pixka edo bera atxingo dira, animutu horrekin. Hoi, geizten deunen, ja, ojo, a ber nola egotzen juten aldapak, Jode, ba, hobeto. Ui, problematxo bat. Ui, orbea. Ui, orbea. Ez da geizten. Ez da geizten gehiago. Kendu beko tornilloa. Iritxe barrazuken momentua. Asko tardaudo. Baino, Bai. lehenengo komeria, lau feia. Eso. Tornillo motxa bat Ez, parada. ez. Horrat ez da. Ai, Mikael. Eskot bat erosi beharko zu. Bai. Bani guztu baiet. Baita pixka ikustea, dagoela bastante beraka punta. Bai. Baita pixka hortikan nengo dugu. Hor, zuzan jutako. Ez, Pixa goraka. pixka jume du, pixka beraka. Jumarroke beraka. Gutxi, Gutxi baina bai. Pixka jume du, honek jume du, pixka beraka. Gari atzeman zu, hori bianka igual, horrezela ajustauta atzeman zu. Adibidez, eskubila gutxi doiztezula. Lehen hasieran, eta hori bianka oso diferente. Baina eskubila gutxi doiztezula. Eske ni askotan no jotu naiz. Eske, esan nionik. Frenatzeko sistema hori... Berak Zamar abiatu hau esku dutza. osoa apoiauta eta biez batekin. Biez batekin. Beti biez bat. Honek behar du barruago sartzea. Apoiau eskua, epin eskua. Ni hor jotu naiz. Bai. Eta normalen nola jotu naiz. Behatzau behar du punta honetan. Egon behar du, sartu honek egon behar. behar du, onutzo. Zu bilatza Hau. hemen apoiatzeko. Hola heldu bizikleta eta hau, hori da. honekin hau puntania. Hori da. Ez? Vale, orduan hori. Noiz bait ikasiko zu kaso pixka Zeran, gehiokin. beti Bai, jumentza, no? biez batekin, beti. Txaula. Hau eta... Ez bi eta hiru eta beti, bat, apietz honek. Vale, hori. Ez, eta bi eta ze bi gainea. Osea, ez zu ez erriten normal, eske zerrez. Da kojonantea. Bueno, a ber, ikusiko du, a ber. A ber, reak utxino egiten dezun. Ni hola, hau heltzen dudala, eta beha txikikin hemen hola. Eta gero hauekin, bai honekin edola. Alpine guain bestia ondo, De barrura goia. roboto ez, Bai, jo... Txakit. hola jumentza. Hola. Hola jumentza. Osea, Mikelei, jakesek esaten dio, nola jarri behar duen frenoa eta beha ikasu iten dio. Eta ni nago erre, hori barrua sartu behar dela, ni puto kaso. Ba, hola gabiltz. Hola gabiltz. Gero galtzen geha. Ojo hain, jeitxiratan, Ojo hain. Bai. Ikusiko zu, onja... Ojo nola jarrita, Bai. lengon Julianekin... Senderotik bai, pistatiko handi falta zaizu. Bueno, a ver, ikusiko du. Pixka egiten diferentziak, Hain, a ver, gure hasierakoa da eta bukarakoa. Gaurkoen gauzia da, hau ikustezu. Bai. Zemen, nakasun, pixka etxio eskumuturra, etxio hau botu akazu. Hori, eta bietzare bai. Pero zut, denak, asko zu botu. Baina Tranquila, tente dijo lehenengo, ez? Bai. Eku nintzaio, tisogo. Mira, altura zuaz, bastante altu zuaz. Bai. Eta zu bai hanka estirauta, eta hori ustezu zuaz, muy punta. Oso altu zuaz. Bai, hori nota bizat, pedale atzeako batzutan... Pixka zuaz era oso puntaka, ez? Bai. Gantzen bat da. Mira, altura pixka egin dugu, berak itxi dugu. Hori guztia pixka nola mejorazun, hau itxitu bakazu, eta hanka ere bai. Pixka itxazu, berak itxizazu. Orduan behar ondo. Zure alde esan dezakeu, Nahiko ondo zion. hori da. ITV aproba dezula. Bai, Bai, nahiko ondo. hori bai. Sorpresa. Sorpresa hori, a ver. Sorpresa oain etorrikoa. Hori altura bai pixka, baina ba. Meka, benji ondo pelotare. Hostia zunik entzen bat. Nire pilatzeko? Bai, txan, a ver. Baiaz ge... Baiaz gau depilatzen zuloa. Ostras, tu. Ondo pelotau. Eta horrengoa, hita. Jo kendu zu, ostra, boa. Hori erreskunda. Ah, bai? Hori erreskunda. Hau, que bai erresko di. Hori. Bueno, ba, nahiko ondo. Mikelek azterketa pasauta, aprobatu do, fallos leves,
Zure valorazio bat behar dugu, Mikel. Ikusi zugor, alturan, bueltak ematen alde bat eta bestea, Ondo. partxe jarrita, Bai. ondo ez? Valorazioa ona. Oso ona. Bai, bai. Perfecto. Ikusi beharko dugu, urrengo urteran, zure testigantza batzuk, aber, hori da. Konpondu duzu, eskumuturreko posizio irana. Nahi hor neukan nola juten nintzen pixkat, eta... Hori ez diazolako kasu egiten. Claro, bai. Txiko zea pixkat. Bai. Zer esaten da, minakesek. Naretik atea. Sirina okertuta. Hoi, lo lengoa. Hauan egot bai, hoi guztia. Zu, Bai, hola da, hau ez ditakin, eskubita dago okertuta. Baita ere, da oso beraka. Eta, horretamente baita ere hongo da, hemen atzetikan, da eskubitaka edoita. Da, honea eskubita edoita. Osea, bai, pixka. Ez dio pasatzen. Ditula. Onda hasi da. Monto gabea, 3 gauza. 96. Bai ba. Metronomoakin. Gorka, nervioso da, ja. Nervioso, ez, ja suspenditu eta hasi aurretik, ja... De mala peor, ikusiko zu. Hoi angulazioa da oso beraka. Hau bezo nahi gomer du 2,3 biterdi, eta hor lau. Da oso beraka da. Io gora. Io bat ite dugu. Ikusiko zu. Arazoik egutzezu, bizkarra urbinak, Bizkarretan dale gotzako, bai. Iotzakon. Bai, egoera mailan askotan eukitzen. Bekarretu ez? Bai, Lunbaretatik eta gehiago. bai. Eta danen egoera jumartzala askotan gorpuntza horrea botatzen, orduan gehiago haitzik. Modo paloma esaten dena, guten garen hor, tak. Burrak ginen. Orduan gehiago. Eta eskuak eta, Ondo. eskuak loaztu, molestiko... Inoiz ez ditzola eskuk lo hartu. Hankak? Ez da. Hankak ez da de? Bizkarra lo único. Bizkarra bai. Bai. Natural igual. Uste zuaz pixka, zuaz alto baita. Argazki nahi ustea, eta gazula hanka oso ez dirauta. Hanka ikusten dugu guraka zuazen, baita zuazen punta. Hori horretik da, zuazkenean altura goz eta altuo, honeke gora itizu. A ver, zapatillak. Oi. Zarkituta. Bai, hau edarea gotatzeko. Jakingo bazenu, ze aguantau duten zapatilla hauek. Meka hauen diez, ikusiko zu. Bilen artean ez da diferentzia hondik, baina bila oso etxita azkazutik. Oso asko baina. Zer guzteko? Nakazu asko etxita. Meka hauen. Pea, inagatu behar die. Beka, hauen die. Duzu nola di joan honeaka. Bai. Hone gutxura jume du, hemendikan honea bitarten. Hone ez dira jume du, Lo que pasa que gero, Bazuaz. kalan sartuta joku asko iten dit, Orduan igual gero nik hor joku bilatzen diot. ez, oza, bai, baina hori da problema hori honeatik. Zuzu da, nolakasun? Bastauta dolako? Bai, hau da oso bastauta. Orduan, dakazu, hankagun mugimendu handit, orduan, horretik. Bai. Da, hemen, bestia hemen. Zu adibidez, ez tezu ukitzen belaun barrukaldetik, hola, Minik? molestik, hola, batzutan, noizin behin... Bizikletan ibiltzeko? Bizikletan. O, ibilita gero igual, etxian, hola, barrukaldetiko... Ez. Nik eukun izan dut hemen, kanpokalden. Noiz baiten. Bai. Kanpokalde... Hori alderantziz, hori alturatu. Beste hola ibilizko asko... Lesion. Libro. Interesante gaina. Horregatik egin behar da estudio biomekaniko bat. Bai. Ez? Azkenen postura gartzen baitu, ez? Bizikletan denbora asko ibilita eta hori, ez? Jo, hone azkar hiru erata dituzu ajustia. Digamos, aurra edo atzea, ezker eskubi, eta gero hau. Angulazioa.
Askatzen bazu, hori besta izango. Talo goia izango, esperatzen duzuen eratzea da. Temporada de invierno bertzetan. Zer duzu, dakazun problema hori, dakazula hankako movimentu asko eta hona atribitu, Horra, berlako hori. Gatzuzu, Bai. nola da hori apurtuta. Apurtuta gau, apurtuta. Zer da punta zuela? Hau, bai, Barruko tornillo, Barruko, zuzu, Bai, bai. gaztau. Baina hor Zuzu. Me cago en Joder. Eskuz. Oi, fijau gabe. Oi, behiratu. Hau, dakazu, Segundoko joko dago, Horretik izango da. Naizela ondi gotzen gero. zuzu. Baina, hori da. Zapatia garrik. Osea, suspenso ja indumentarian. Zapatia garrik. 2 urte, 3 urte asko jota. Biziketa ja bihundu iteala. Nik uste zapatilla hauek... Bai. Bitu. Zapatilla hauek indute kilometro gehiago oinez, montauta baino. Igual. Zuzu, hau da ja askota, eta bihunduta, da gaztauta, oso xe. Hori aguantatze be, 2 urte, 3 urte, gutxora era. Bizka estilo autoa, ja, Neguko, bez? neguko bota Bai, ja, bai, neguko, bota alto bai, eta, bai, guztira bota, bihunduta bota. Shimano. Guztirako, bai, hotzantzako oso nahi da. Berez, hauek izango dizien idealako hain neguako. Problema da gero udarako beste batzuk behar ditute. Hombre, Beste batzuk Ez que hori dela izan behar da. Ja. Hori da. Nikola dauzket, hauek udakok. Eta gero neguko nik Shimano dauzket. Zu bai, hotza zu gehiago pastezu oinetan ni baino. No, baina diferentziona, neguko bota batzuk, Bai. Hotza bila lukatzetan hiltzeko eta... Nik eundako diferentzia notan nuen, Osea, neguko... Osea, lehen ibiltzen nintzen, udakokin egun eta, buah, hankak iduztuta. Ni hori balora barraket gero udan erabiltzeko, eski bestela... Claro, baina udan beste Ez batzuk. udako ez. Udako ez. Udakoa. Hori, buah, udan... Hau, hiltzea kasu, martxoa apiria, eta asko gota Bai. apiria arte. Neguko ketako aukiko dazpin, ez? Bai. Miratu behar da, ibiltzeko ere zein dan Ah, eraso. betu, erutsi neguko... Bai. Ja. Azkenen ketako bidea daude. Zuen bi hauen diferentzia alti gona. Hau askoz altu horia, algun beti dakazu asko da apoio gehiago. Claro. Gaina aurren. Guztitan, lokatzetan betite... Bi aukera, bi aukera, bi... Udan pentsatzen bai. Bai. Negun azkenen ez gai Bai, beste bai, ibiltzen, ikusi. como pa... Si azten begin juten geha askotan, eta askotan ez geha juten hori adalako. Osea, que... Zu, ikusi. Ze pasora hemen baino? Hori... Depilatzen ala? Bai, Me cago en eo. depilazio arazoa. Cago, depilau. Tandio prueba ez Hain dio proba ez Ojo, Hain dio ez geha bizikletan montau kasi. Ustezu, diferentzia da. Hauek ez digute patrozinatzen, baino hemendik 2 urtea batek aurkitzen baitu, hauek aguantau duten bezalako zapatilla batzuk. Ojo. Azkete kilometro gehiago oinez, bizikletan montauta baino. Bai. Herri honeko aventurak Bideok ikusten dituna badaki egia da. Bai, jo. Gantzen batean, hau, Bai. hau eta hau. Ustezu. Bai. Hau da oso itxira da. Bai. Ba, eske azkenen suelto dauke ez. Ustezu no ditza? Eta hori iztuin behar, no? Bitu hau. Hostia. Hau, Eta hori. Bai. Ni normaltzat. Claro. Askotan jolasen, igual porta, tak. hau da, hoxe. Iku edu hau, asko jota, hoxe. Ja. Ni tanagan justia igula. Da hona jaldia da, bat dala. Tizuna da, tizu bat ateak. Ezkerra aldaka, digamos, kanpoaka, eta bestia bai kanpoa edo bai goraka. Odin bizetan ibiltzen ikisteko eta hori errezo da. Beti ozen zagintak hanka ateatzezu, bai gora... Oie, guainaren bezala ateatzen zien eozin modura. Eta guain nola Bai atea gora bai? bera eta... Guain bakarrik alde batea? Bai. Zenbat alturan? Nik uste 72, 73. Baina ikusiko? Bai. Bai, aprobeteko zea. Zenbat esan duzu? 72, 73. Vale, arba. Igual joletak, ojo, joleta hori. Iru? Tamairu justo. No, bueno. Joder. A ver. Kalibrazioen eta suspenditu ingoet, baina nire ojimetro de altura eta... Bueno. Dizeo...
Adina igual ni txikitu naiz. Baliteke. Tia, erreta ditut, hola egon da, biratzen badet urre da. Bai. Ikusten dut Maxi hemendik, baina hemendik ez dut ikusten. Hau, ikustezu. Zer oker da hor? Ahora, cuida eta asintua. Hau, dinago, hau. Rápido asintua, joko monta, eskuduta. Leuta. Bai. Siento pro. Bai. A ver. Si ya suspenditu dut, ja... Okerra bea... Itxura. Bueno, a ver, igual algún día okerra jo naike. No, soy seguro. Heroita, seguro. Ezurra hemen daude. Zura apoiatzen zu eskudutu ezurra, asko gehiago ezkerra baino. Horrezen, nahi izan, gero eta bixe ikustu ezungola, asintuan, atzea apoiatzen izan da. Beti bihatzen aizea, apoio hori. Beti aizea atzaka juten. Hori horretia. Justezu oso atzian zuaz. Zure zurako zure asintuan, bi ezurrentzako iztua da. Beti horretik zuaz, bihatzea, apoioa, bihatzen. No me digas eso. ¿Hace baino nire asiento? Estua dakazu, bi ezurran zabalerako, digamos. Entonces oso atzia apoiatzen zea. Claro, bilatzen duzu zona zabalera. Hori da. Atzekaldea. Eta siginan posizioa taban aldatzen, ez dugu... Guretzako beti aizea hau bilatzen, aizea. Beti atzaka zuaz, beti gehoz da azentua, gehoz da zabalago hori aizea bilatzen. Hori da, zure bi ezurrak zurako oso justu apoiatzen zu. Dezu opat, o bestia apoiatzen zu. Bidea ezin duzu. Horregatik beti aizea atza botatzen, albidean apoioa. Eta hori ez da duzentzeiko siginan posizioa aldauta? Ez... Jamara bendia. Jua hau iztu hau edo luze hau. Horregatik jua. Eguna eman diatzu ja horrekin. Dikuzu duzu, guain bat jorratzeko ipiniko dugu, jorratzeko dikuzu duzu. Zapatillak, sigina... Kauen diez, baina sigina gustatzen zait. Hostia. Ja, horregaxe bizileta begia, ja. Nola dauko edea total. Azka bia mozola, oso bi ezurrak justu apoiatzen ditu. Iteko bat obestia apoiatzen zu. Bidea batea ezin duzu. Dalakoa oso iztu da, zurako zure bi ezurrantzat. Ustezu diferentzia? Bai, zabala. Ustezu, hemen bai bi ezurrak biak oso apoio oso ona. Hemen ezin duzu iztu dalako, orduan beti aizea horretik atzea botatzen. Gehi gustatzen zaidana biziletatik, sigina. Hori milimetro zaude eskubita eroita. Hau zuruk egia da pixka eskubiro. Horregatik erazu bizita izala eskubila, asko gehiago ikustezula ezkerra gaina.
Bizeta baten beti biomekanika estudio baten aurreno gauzia da beti ondo eseritzia. Aurreno gauzia. Gorka penaz dago. Sigina aldatu behar dolako. Bai. Hombre, jokua, kolorea. Beitu, siginak ez doku nahi, Siginak ez doku nahi, baki nunen barra. Zerten nahi, ez nahi. Datu izut? Elegante da baita, Ez da iguala. Elegante da. Ez da iguala. Baina, hemen lo ez duzu hartuko. Garantia eta ona baita ze. Oker dau. Txapaia. Komentariotan jarri, ponerle los comentarios, grabatu atzetik, porque si no se ve. Luego, la gente graciosa como el Jokin, automáticamente esan bardo berrie, por joder. Baina, zintzok izan, Komentariotan jarri. Ze siginakin dago bizikleta finagoa. Finago, politiago, zer? Finagoa da, politxagoa. Netzako beltza. Gorka... Hori da, importante. Mira, bueno, gauzia da, hori bigarrena, hori hirugarrena. Gero bizkarreko mineta. Hostia, Txago izute, jarretzen bat bizkarreko minakin esan dute. baina ez dure nahi botatzen ez dure. Bona, esan, botatzen joen badiz, nago bona esan zemate. Oaintzuaz, ondo eserita, digamos. Pina eta gana jau lagartik, Atxeran igual du. Baina, geritan betia da, hori asko bilita, toki unen gauz, deformatu da, hau da, bat etorrita. Mira, aldaketa asko da. Mira, ikustezen nola ez hau gutxi apoiatzezun. Gutxi jo apenas. Digamos, da, oda ezurra da hemen. Apoiatzezu ezurrain iskina bat bakarrik. Baina apoiatzezu osoik. Bi ezurrain, osoik. Apoiatzezu baina, ezker eskurri zaude, ekilibrauta. Hemen ikustea pixkat, eroita zaude ezker aldea. Y alde, oso ondo bazkazu. Bakazu. Nintzen milimetra, hori da zer, hori da. Orduan, igotzeako bizkarreko mina eta hori horretik. Seguramente. Ez da honen distantziak ez ezer. Alturatik. Altura eta apoioa, zugan apoioa. Hemen ikustezut nola, joan hemendik atzeaka. Horregatik, bizeta ibiltzen izan da, hau itxi itezu. Hola itezu. Horregatik ingo du gira horreaka, hau ingo du pixkat jadik goraka. Bastante altu baita. Hanka oso estilo dakazu, eta hori bai, ez duzu. Nola, zuazen punta. Hemen pixkat indego altura, indego ajustau, indego pixkat jetxi, itxi duakazu, eta hori bai. Hanka hori bai. Endi hau! Ondo junda. Bueno, bai. Ondo junda. No, ya... Penakin, hijo, penakin. Ni zu baina pixkatu beto. Ez? Nire hau beto junda, zure baina. Bueno, zuk iteua pasa bezu, ni... Zure, bueno... Kotxea ez da sartu bian eta ja bota indiate ja. Aldaketa batzukin behar izan dituzu, Joder, baina... que desastre. Botak eta sigina, Bai. bueno, ni galtzardi batzuk, erusi jut. Da, ondo. Bai. Penakin, hijo, sigin berde hori nahi non. Kendu indiate ja ikusita seikunda. Oina lehanteo. Hoi bai, Lehanteo. hoi bai. Baina, vinilo bat inbarko zuko gozaz. Bueno, ingo du, apañen. Bueno, gogoratu, hemen zatikan biden da dauzkatela. Bai. Bat bidezar bin, hemen noen garen toki hontan, Hori da. eta beste denda bat, Etxeberri auzon. Estudioa, hemen. Bidezar bin, Bidezar bi, hori da. Zumarran, Hori da. eta bestea,
bestea Etxeberrin. Zumarra ere bai. Ez naztu urrentxukin. Horretxu ez, Zumarra. Diferentzia handia da, eta jendea eserret egiten da, nazten baituzu. Hori da. Ba, hoxe, etorri dendara eta zuek egin beharko ez Zuek egin behar behar zue. Baten gehiago ibiliko Bizkarreko minakin, eta esango da adina dela. Adina eta zehozea gehiago izango da. Nien ez kejaba adinakin, así que, bueno, momentuz ni ondo nijo. Zuk ejaten zea beste gauz batzuta, zutziko eula aurrera goko. Vale. Ba, bueno, guain jaz daukegu eskusa, aventura berri batzuk iteko, eta... Oin a tope ja. Oin aurten egin behar deu, hasi beharria, tope. A la titan. Bale, ba. Bueno, hori ja, oin beste nio ez. Bueno, espektatibak ikuki barri altu, gero ja... Baina, ez da nik. Bueno. Vale. Sondo. Ba, hoxe. Ondo segi. No, que este es Mila Bueno. Egunon, biciclista. Egunon, Gabón. No tengo bien ni el sillín, tengo hasta el sillín torcido, que me acabo de dar cuenta ahora mismo. 1.72. El cuchillo. Jodas. 1.69, ¿viste? ¡Hostia! A ver. Komeni da hiela bai etortzea, ezta? Bueno. Bai, egia esan. Fallo leve. Ondo, joder. Una gaur macho bat. Ui, orbea. Ez zu, ez erriten normal, ez erre. ¿Qué duzu? Ostra, boa. Ez dio pasatzen. Ondo hasi da. Bai. Zapatia egin dute kilometro gehiago oinez. Igual. Ze paso da, baina? Depilatzen ala? Bai. Meka, bueno. Horregatik egin behar da estudio biomekaniko bat. Bai. Asiento pro. Bai. Eguna eman diatzu ja horrekin. Beitu, siginak ez doju nahi, Siginak ez doju nahi, baki nuren barra. Oker dau. Txapaia. Txango izut, jarraitzen bat Bizkarreko minakin, Oye.